Gaur batu baita ere egun honek beste ikutu txiki bat. Gaur omenaldi bat egingo ditugu Usurbilko emakume bat. Mila behatziehun eta 55. urtean jaioa. Iba eta Tolare baserrian. 21 urte bertan bizi izan zena. Esne partiketan Antigon eta Bretxan barazki saltzaile. 3 urtez Antigoko inprentan ere lan egina. Trikitizale amorratua, dantzari nekaezina, hainbat plazatan saioen indakoa. Ezkondu eta Usurbilen etorria, 5 seme alaben ama. Euskaltzalea eta euskara bere duena. Usurbilgo ikastolako hasiera hartan, 69 urtetan, bere umeak bertako ikasle izango zirela garbi izan duen. Martinen onespenarekin noski. Ikasteko grina, esate baterako Usurbiliko aekan euskeraz alfabetatu zen. Usurbilen hainbat antzezlanetan parte hartua, hainbat elkarteko parte hartzaile. Odol emaile elkartea, jubilatu elkartea, eta hainbat kontu hemen aipatu gabe geratuko direnak. Eskerrik asko, danagatik, eta egun hon bat pasatzez. Atoz, Katxalin, Arzailu, Mitxelena. Zerbait jartzen du, irakurtzatzen. Eman dezunagatik esker honez. 2006, 5/16. Katxalin Arzailu, Mitxalen. Eta alkartasunak beste oroigarri bat edo otartxo bat badu hemen. Hau alkartasunaren izenia. Eta iragana zuretzako bertxota besarkada bana ikastolako ume gehientsuenen ama naiz gizonak izaten duen sarri fama Andreak egiten du ezkutuko lana. Esne partitzen jardun auzotik auzora ta gero merkatura lehengoen pausora ta 5 seme alaba gainera ondora dantzaria gainera hankak bera gora zuk nondik ateratzen zenuen denbora. Denbora
gabe baina ze sorpresa kaxa. Bidea egin dezu goxo zure kaxa. Naizta seguru beti etzen hain erraza. Nik berriz hartu dizut festa zale traza. Gaur ere dantzan hartu dezakezu plaza. Trikitilariekin nolako jarduna, ederra izango da bai gaurko eguna. Gertukoen gertuko lagunen laguna, Katialin eskertzen da eman diguzuna. Ta oraindik emateko gelditzen zaizuna.